gea las de la pública. Eta harro gaude ez gealako inor baino. Matrikula garaia da, gu Euskal Eskola Publikora goaz. Hola familia, kaixo, ze moduz, geu be bai euskal eskola publiko baten alde gauz, anitza eta euskalduna delako. Bai, denona eta denontzat egina, beraz, gora euskal eskola publikoa! Aupa hi, agur! Gure herriaren neurriko nortasuna eta konpromisoa dituelako, nik ere euskal eskola publikoa. Gurea delako, denona delako, anitza delako, elkartasuna lantzen delako, berdintasuna lantzen delako, euskararen alde sekulako lana egiten duelako. Ni oso harro nago eskola publikoan ikasi izanaz, eta oso harro nago nire semeek ere eskola publikoan ikasten dutelako. Animatzen zaituztet ze uste dut denontzat, gizarte osoarentzat oso garrantzitsua den zerbait dela. Kaixo, Iban Zaldua naiz eta Euskal Eskola Publikoan matrikulatzeko aldarria egin nahi nuke. Eskola publikoak berak bakarrik gizarte berdintasuna ekarriko ez duen arren, ezinbestekoa delako berdintasunaren bide horretan joateko. Horregatik, eta beste arrazoi askorengatik, 26-27 ikasturtean ere, matrikulatu zure seme-alabak Euskal Eskola Publikoan. Segregaziorik eta aitzakiarik gabeko hezkuntza euskaldun eta publiko bat behar dugulako, aurrera euskal eskola publikoa. Egin bat eta zatoz zu ere gurera. Kaixo denoi, Olatz Salvador naiz, eta gaurkoan Euskal Eskola Publikoaren aldeko aldarri hau egin nahi nuke. Alde batetik, ni Euskal Eskola Publikoan hezitako ikaslea naizelako, eta beste alde batetik, publikoaren defendatzaile sutsua, beraz, alde guztietatik dauzkat motiboak soberan, Euskal Eskola Publikoa defendatu eta bertan matrikulatu zaitezten edo zuek zuen seme alabak matrikula ditzazuen gomendatzeko. Hurbileko eskola delako, gure auzo eta herrietakoa, herritik herrirako, denona eta euskalduna. Eskubide denen jabe, denak denen pare, berdintasuna zoruta zutabe, baldintza material berberak denontzat baldintza gabe, berdin kolore, genero, sinismen, iritzi edo abizen, ezin du izan ume bat behar ez danak abitzen, altxorran parte bat dagokio eta ez dauka nahi ezer, zenbat euskaldun publikai esker. Eman izena Euskal Eskola Publikoan. Eskuduntza dunangana dijoa, ez utzi erdizka eta bete behingoz lapikoa, etorkizuna da eta euskal eskola publikoa.